Gaur, Gatibu taldearen Eurritan dantzan abestia egingo dugu. Ni Paul naiz. Ni Telmo naiz. Nik Alejandra naiz. Nik Unai naiz. Gatibu 2000 urtean sortu zen, lau pertsona dira. Guztiak bizkaitarrak dira, Gernika ingurukoak eta rap musika jotze dute. 8 diska argitaratu zituzten, eta 2014an Eurritan dantzan diska argitaratu zituzten, eta arrakasta handia izan zuten. Abeslaria Alex Euskal Telebistako hainbat programetan ateatzen da. Batzutan aurkezle, bestetan abeslari.